Ongi etorriak gure Kaspa podcastera, ongi etorriak Zutan Ban ikusentzunezko kolektibora. Gaur lehenengo podcasta izan da saio hau aurkezteko asmoa nuen, baina agian zerro ez. Gure gonbidatuak, gure podcastkideak ezagutu eta beraiek hitz batean podcast berri hau definitzea. Ongi etorri Lander, kaixo. Kaixo. Bueno, hitz batean podcast hau zer da, zer izango da? Kaspa. Kaspa, kaixo, garazi, zer modu? Kaixo, oso ondo hementxe, Bueno, aspaldiko partez, Bai, egia da. Bai. Hitz batean, venga, azkar, zer dau? Kaspa. Balio du kopietzea? O? Bai, noski. Venga, Bueno, vale. vale. Eta Julen, zu gere Kaspa ez esan. Zoramena. Zoramena, vale, venga, zoramena. Momentuz, Eta hori. zu? Nik ere definitu behar da. Bai. Improvisazioa, erabat. Lol. Ongi etorri gure Kaspa podcastera, venga! Bueno, eta zertan oinarrituko da gure Kaspa saioa, norberak bakoitzak, gutako bakoitzak, albisteak, edozena delakoak, ekarreko ditu podcast bakoitzean, eta ez dakit norekin hasiko garen. Ba, uste zu izango zela Bai. lehenengo. Bueno, lehenik eta bizermozo bete. Oso ondo. A ver, ni urduri egia esan, Bai, Ni pixkat Nik hemen gozatzen. Gozatzen, beroa ez dakazu? Bai, bera daukagu denok, Denok, baina hori bai. bueno. Ni aguantatu gutxi behar ez, ni tirantatzen etorri naiz. Bueno, ni- zer moduz Julen? Ondo, janarerekin, garagardorekin. Marka ez erakutsi, bestela hasierrek Ui, bronka ui, botako ui. dizu. Aizu, etzarek kexatuko, hasieratik ikusten gaituztenentzat, atera zaituztegu, bezeratik, Hemen jarri Ja. zaituztegu, Ja, jo, Bai, hori bai, benetan. bai. Bazen gara, ja. Hori Bai, guretzat bazen oso gara, ja. garrantzitsua. Gure da. beharra zeneukaten. eta gainera gaurkoan ahotsa ere emango dizuegu, beraz. Etzaretik kexatuko, Kostatzen dugu, ze beti, ai ez lotxa, baino, azkenean lotxa. Bai, azkenan iritsi gara eta geratzeko, etorri gara, Ez da ziorrela. Bueno, eta besterik gabe, norra hasiko da bere lehenengo sekzioarekin. Zu esan dugu. Joder, vale, venga. A ver, Julen, teknikari. Bueno, itxoin, lehenengo aurkeztu Zein egingo nahi dut, bale? Vale. Bai, venga, Oso ondo. Aurkeztuko ez duk lehenengo linkari eman behar diozu. Gaurkoan benetan, albiste esanguratsuak. Ekarri ditut, aktualidadea nire ogibidea eta gaurkoan ere aktualitatea ekarri dizuet. Jendeak, tabernetan, kalean, euren etxetan, hitz egiten ari diren gai horiek ekarri dizkizutona. Adibidez, lehenengoa, Justin Bieberrekin daukaz erikusia. Wow. Justin A ver. Bieberrek beste behin ere, PETA, People for the Ethical Treatment of Animals. PETA, Peta, Pronunciation. peta izen ona, bai. Guau. Eta ez PETA, Peta. PETA, bueno, estatu batuetako. Batuetako. Aurrea, mesedez. Azten gara lata. Estatu batuetako elkarte animalistaren kritikak jaso ditu, izan ere 35.000 euro gastatu ditu bi katu hauek erosten. Katua da hori, leopardoa da. Katuak dira, bi katu dira, eta txango duzu, bueno, ze arazo dauka, ez? Norberak gasta dezala bere dirua nahi duen bezala. Bueno, kontua da, lehenik eta behin, erreferente moduan, influencer moduan, katuak adoptatu beharrean erosi egin dituela, eta horren atzean dagoen merkatu beltza ere, bueno, ikustekoa da, izan ere, hemen ikuste duzu, ez duk esan duzun bezala, leopardoak dirudite. Bai. Kontua da, leopardo antzeko, bueno, animali batekin, mamifero batekin, gurutzatutako katuak diseinatu dituzte laborategietan, eta hau ikusten duzu, 35.000 euro balio ditu bikote honek. Stop. A A ver, locura. laborategietan hau bite dute. Osa, nik badakit igual dakazuela txakur bat, eta nezuela bat txakur hori, beste bat txakur batekin gurutatu. Vale, ados, osea, gustatuko zaizu ala ez, baina bueno, laborategitan hau bite dute. Laborategitan hasten dituzte, bueno, espermatozoidea, Obulua, eta, bueno, ondoren animali bati txertatzen diote. Bai, ikusten duzu, hau da orain, beste kontu bat ere bada, adibidez dakit ikusi duzuen txerri korearrak edo
vietnamitak, horrela... Txikiak eta Ba, oiek ere... etxeako muguak, bai. Ba, oiek ere ez dira... jatorrak. Ez da espezie natural bat, oiek laborategi batean diseinatutakoak dira. Horienekin. Bai, hauen antzera, eta, en fin, 35.000 euro, ez dakit, zuek... Bueno, Nik ez dakat Arabian hori. ere jarri, bueno, Dubai eta horrelako tokietan orain modan, bueno, orain, aspaldi modan dagoela, horra, jekeak eta lehoiak, leopardoak, Erostea. erostea eta dauzkate Instagrameko kontuak argazki hoiekin bakarrik, eta izugarrizko jarraitze Baina gero zer pila bat. dazkate, kaiolak eta hola etxe barruan, bueno, Bai, manxikak manxio bat dituzte, ezta? daukate, Bai, claro. Bai, Wow. baina dauzkate hor enkautibitat. Madre mía. Bueno, guazen Holaxe. bigarren albistearekin, Julen, hortxe. itxoitxo Bueno, gaurkoan onartuko Tiri. dizkiogu, akats batzuk. Ba, Gure teknikariari, bigarren linkarekin guaz, gaur goizean gozeriekin batera, bueno, ba, nire egunkari, nire kabezerako egunkaria den El Paisen my ikusi gosh. dut Wow. bilduma bat, historian zehar, jungora. Historian zehar, celebrityek eraman dituzten jantzirek, bueno, extravagantenak edo berezienak, bildu dituztelako artikulu honetan, beraz, Hauen- guazen lehenengora, eta ariketa moduan proposatzen dizuet, aukeratzea bakoitzarentzat, hauetako look bat, bale? Venga, bota. Bakoitzak baduelako berea, bueno, beretzako aproposan look bat. Ez hori zuek aukeratu behar Osea, duzue. nik jantziko Guazen- nukena. Hori da, edo beste bati jantzeko zenokena, Vale. gutako bati. Hau da lehenengoa? ezakit. Bai, badirudi baietz. Bueno, hor ikuste duzu, Lady Gaga, begira zer nolako Bai. biurak Arabiana da brutala, Bai, ez. Wow. Hau pasa. Hori Aurrera, Bak ibiltzen ditun nazka berez. jantziak eta dia top. Nazka. Bai, begira. Hau ondo. Ah, Miley Cyrus. Bai, bai. Hau ni jantziko nuke, egia esan, Bai, Eskubikoa. bai. Eskubikoa jantziko nuke, arkiba. Batez ere, bai, bueno, junbera Julen. Hemen podcasta daiteko Zein da? Bueno, Fresko? hau egia da dela pelikula bat, Catalina de ez dakit zer, pelikula Oso promozionatzeko. ondo, kadera ez dakiz zer. Baino, bueno, behintzat, marketing moduan interesgarria da. Bueno, ni naiz superfan tiponena, eta adibidez, eskubiko trajea izugarri gustatzen zait, Neri erdikoa, hortanak bati bez, eramaten. Bai, baina pixkat esklabista da, ez? Bai, horregatik bai. ironia erabilidez. Ah, etzara zu apur bat esklabista izan. Harrapatu zaitugu. Nik egia esan eskubikoarekin lander ikusten dut, Ez dakit Hernaniko gaztetxora joateko. bai. Ez, Bai, larun bat bai, batean ez dakit. Bai, Bai, igande bai. goizean, hola, bai. Bai, Bai, eta gustatzen obian zaizu ez Txano dakiteko. Gorritxuren bertsio moderno hau. Bai, bueno. Versace da gainea. Hau zein da, hau da. Hoi nola Versace ditzen eharra, Hau ez oi, dakit kristona. nordan. Bai. Erdikoa Versace-na da. Hori purdia hundia, nola da? Hor jarriko du. Nicki Minaj. Hori Nicki Minaj? Nicki Minaj. Hori da Nicki Minaj? Nicki Minaj. Hori da. Begira, eta hurrengoa, bueno, flipatu indit. Ez dinet irakurri. Eta horreko... I'm not I'm Nick famous anymore. Hau da. Eba, gustatzen Pues zait, hurrengo podcasterako erabili aldugu, Bai, Bai, bai. Behintzat hasi gaitezke podcasta horrelako batekin. Bai, Hori. eta Iruditza- txapela bat goian. Eta txapela bat. Hori da, euskaldun tokia emateko, En fin, ezta? Bueno, kontuz. Aiga, berriz limitean hor, txapela eta... Bueno, eta hamburguesa vegano hau egia esan... Zein da, zein da. Ba, ez dakin orden, jun pixka berago, hor jarreko du. Ja, baina norki irakurtzen du. Aitu, eskubikoa ze da hoiten? Ida, eltzen, ze? Hau, ez? Sí, Ja. ¿qué la pasa? Igual, letxua erortzen ari zaio. Lechuga. Baina da hamburguesa eta... Eta eltzen Hamburguesa jango jaten duen. duen. Ah, vale. Bai, ba, ez dauka Komplementa da. hamburguesa asko jandituen itxurarik, ez Ja, horrek, hostia. Eta ezkerrekoa, bueno, me parece total. Baina esketak zein da, baina. Ez, bueno, baina berdin du. Urrengoa, erdikoa Rihanna. oso, ez dakit. Rihanna. Rihanna da top baita. Bai, Ja, artista edo zer gauza jasten duela, Rihanna top. topos. Ya está, ja jarrerarekin ja balio do. ez da sekulako fantasia. Ui, begira, Kardashian. hau. Hau ez da zein da. Hau ez zait asko Ah, ez, gustatzen Beyoncé egia esan zein da? modelitu Ez hau. da Zein da? bide, hori ez da zein da. Eta zer da arropa hori? Zer da? Zer hostia? Ba, kontzeptua interesgarria da, zemate, osea, daka soineko forma, baina gero aparte dazka dimensio desberdina. Baino egan iteko da, oze, hostia. Urrengo, next. Neri ez da gustatu bat ere. Hau da Kardashian, hau da modelo Kardashian. Bueno, hau nahiko normala Bere da. gara bai. jakitena, baino. Bastante Jantzia- Flamenka hau, antzekoa, bai. no? Olako zuz. Bai. Bueno, itxura Ez que bat ez, dauka. Bai, txoin, eske. txoin, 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 Txapela! Bueno, txapela. Lagunak bezala! Beharra! Venga, aurrera. Hau, bueno, Ez dakit en fin. zein Bjork, hau da artista bat, kriston Ez artista, dakit ez? zein dan. Hau da Bjork abeslaria izan daiteke? Bjork, mindego, Bjork, Bjork. B eta J-kino, Bjork. Jamón. Bjork, ez.
En fin, bueno, hau ez zait asko gustatu, espero dut gezurretazko zisne izatea. Hombre, A ber, York da. Osea, Eta hau lehen egon naiz etxean pentsatzen. Cardi B eta Migoseko Zer da? Offset. Zer dan, eske Grammyak dira ez da? Bai. Sari Bai. horiek. Bai, ba, hori nik ikuste dela perla bat, eta perla Cardi B da, eta aida irekiten Ai, almeja bai. zat, ulertzen? Ah, begira. Eharra, Bai. hau bion historia, eharra, Oso Baina ñoñostia, batean daude bebi. Bikote dia. Bai, bikote dia. Ah, vale, eta zein, beste da rapero. Bestea bat, raperoa, Migoseko bai. Offset, o Quavo ez da, baina o bestia, o Take Off, olako zuze. Bueno, dana iguala dira. Bai, nik barkatu. Ez beltzaranak bizketa raperoak, Gero moztu. Bueno, hau ikusita, pixka bate komentatu dugu. Uf, orain, azkenik, amaitzeko, japakean utzeko zaituztet. Diskurtso bat ekarri dizuet. Hau ez da albiste bat, hau ez da beste munduko ezer. Bueno, bada beste munduko zerbait. Orain ekarriko dizuen pertsona, famatu egin da, bueno, euskaldunekiko, emakume feministekiko, eta batez ere, bueno, fatxa ez den guzti horri dion gorrotoagatik egin da famatu, bale? Mesedez, Julen. Eta hau da, duela egun batzuk, ekonomia jardunaldi batzuetan, bota zuen diskurtsoa. Mesedez, ikusi eta ondoren baloratu. ¿Por qué demonios hay tantas fundaciones, todos tenemos fundaciones, ONGs, que si no son para exhibir impuestos y son de corazón, de verdad, porque queremos ayudar, quiere decir que algo falla? Hay ONGs y hay fundaciones porque los gobiernos no llegan a hacer lo que nosotros tenemos que hacer para ayudar a gente vulnerable. Hay dejadez utilizando dinero público, porque si esto ocurriera, lo que yo os digo, probablemente no necesitaríamos tener fundaciones ninguno de nosotros. Y no seríamos la empresa privada o los privados los que pasamos dificultades, porque yo paso la quina para sacar adelante mi fundación todos los años, para ayudar a más de 2000 familias. Wow. Besterik gabe. A ver, hemen osaitzeu, oizaia... Tiponek indu disko bat deitzen dana, yo me tenía que haber enamorado de tu madre. Ah, bai. Vale? Eta Donostira Serio? o etorriko da Laister, osea, ez dakit oso ondo, Pues igual gonbidatu aldugu. Baina- Kastera. Edo onderrekorrea. Tipo honek esateuna plin, eta gero Juan de txoi, bakizue tipo honek dakala marka bat. Osea, daude patatak, fuet, Bertin azeitunak. Osborneren fuetak. Bere markarekin da, Kuka. benetan, eta uste korte inglesen edo salten diara. Hala ere, niri ez zaite gustatzen diskurtso hau azkenean garrantzitsuena albo batera uzten delako. 2000 familia baino gehiago laguntzen dituela hilabetero, Claro. bere izerdiarekin Bertin Osbornek, eta nik uste eta hau txalotzeko dela, eta horregatik zorionik beroenak Bertin, jarra ezazula zure Ez nere Barkatu, partez. enetako lan humanitarioa. Isoa. Usaia, Bai, Ez sinisten Ez que ezer. tipo honetaz ez dakate Oi, zer honik esateko. Imagina garbitzeko da. bai, gezurra. Garazia Itamariren itxasontzian aterako da hau. Urrengo bai, astean, ez asteazkenean, bai, laguntza ez, humanitarioa bai, eskaintzera. Eharki Eta da. gero jarriko du kartel baten, feministak Israelera jun beharko lukete. Bai, Aupa. hori ere esan zuen, eske. Edo beste Usaia. Fermin esan berrun, Bertinen esaldi famatuetako bat, que metan a los de Podemos a los inmigrantes en su casa. Ah, bida, eske. Hogar Sozial Madrideko fraseak dira horiek, eske... Bueno, hortxe, nire gaurko aportazio orain zuek aguantatzea tokatzen zait. Venga, bota. Vale, venga, ni noa, ez? Bai. Bai, bota pinue. Pues ni gaur ekarri ditut munduko kirol desberdinak. Kirolak Baina, ez, Wow. kiroles, bai. Kriston pila Askotan gustatzen zaizkigu, esaten du- kirolak. Bai. Wow. Hemen Gabeneri bai, gustatzen. Oso soratuta fansa. gaudela gure kirolekin. Vale, venga, hau Hemen da. jendea lentiek behar Vale. ditutara, baina ez Bai, ditu hemen janzten. arazo larria daukagu, Vale, noizbait jolastuko zenuten pila-pilara, ez? Bai. Arrapatura. Arrapatura. Ba, hemen... Epa! Oi, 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 A ver. Ba, hemen... Inglaterran... Hau, ez dara ikusi. Hartu edo harrapatu jolasa Bai. bilakatu dute kirol profesionala.
Baizea. A ver. Guau, Flipas. eta gero... Profesionalak dira, osea, Guau. eta oso onak. Baina uter dago txapelketa mundiala uter Bai, hau da World Tour. World Tour. Mundu osoko jendea etorri da ontara, final honetara. Eharra, Euskaldunak egia ere hor esan. daude? Euskaldunak ere horrez, ez? Euskaldunak... Goizuetakoak, zizurtikoak, hortxe danak. Harrapatu aldo. Eskain azkara izan da ikusi eraztu dala egin. Arratu ja du dut. Osa, baina dakate denbora bat, ez? Beste harrapatzeko. Bai, hori da, 20 segundu. Ikaragarria, egia esan. Marka. Bai, Parkurrekuak dira gaina, parkurritu. Bai, hor gatu egin du, gatuarena egin du hor, Baina ikutzak nahiko da, nik txikitan ez da zituzen hola ondo hartzen. Soinulari, teknikari. ¿Qué la pasa? Teknikalari, mesedez. A ver, jetxiko aldezu pixka bat. Aldera jungo naiz, jode, eske hau... Ba, horienekin, Julen? Bueno, benetan, arrapazank. Sar da hila kalabaza. Eta hori, pues mundu osoko jendea dator, eta pues jolastera. Imaginatzen dut egongo direla zauritu asko. Bai, itxura guztia dauka. Koskorroi bat emateko, vamos, papeleta guztia. Gustatuko leitzea daike golasa gazti edo hauetako bat horri ikustea, Baina, a ber, gauza garrantzitsuna da, hau. Osa, ze montutan norbaitek esaten du, wow, parte hartuko dut, harrapatu lehiaketa mundial batean. Osa, noiz iristezea puntu hortara? Nola? Wow. Bueno, guk ere ikusi genuen, ez? Tontoarena egitetik ofizio bat. Eta metxe gabiltza. Ez da zuten lortu. Pasazea horbik, osea, nahi tontoa ditzea, nik deitu nahiteke neri, baina... A ver, pintxatu. Jode, osea, ditu gaituzu guztioi tonto. Tontakeriak egiteaz, guk ere ikusi genuela entretenimentua, bueno, hauek ere imaginatzen dute guren klaseko azkarrenak izango zirela, hontan. Hala ere, harrigarria, eta oso nintzen zait, osea, oso interesgarria, oso interesgarria. Hori ez zegoen planifikatuta, Ez, a ver. Actualiza. Windows. Ordaindu. Ez gara hasiko, Ez gara hasiko. Eta beste kirol bat ekarri dizuet. Shakea ezagutzen duzue. Shakea bai. Boxeoa ezagutzen duzue. Japonesa estoa, bai. Bai, imaginatu biak batera. Chess box. Venga ya. Shake jolasa. Broma. Zena azka berez, no? Zenbat segundu, eta gero, boxeora. Konbatea irabazteko bi aukera daude. Edo xake mate, edo kao. Berez lotxa, Ai, ama. Ez da bat ere sexista, Emakumeak hor... Bai, bueno, boxeoaren rollitoa badakizu. Bueno, hemen daude boxeoan, eta klaro, honen gauza da, denbora aurrera ala, xakean geroz eta txarrabak direla, porque buru daukate... Baina hori egia da, Eta orain, xakera, esertzen dira. Begira Poli Díaz. Baina golpeak eman ondoren? Bai, zuzenean. Osea, orain bertan tableroa rinean dago. Olimpiko aldau, badakizu? Ez da olimpikoa. Bueno, exigitzen dugu hemendik, gure kaspatik. Urrengo olimpiadetan, ez dakit non ospatuko diran, olimpiadak. Inorrek ez dakit, ez da? Ara, non ospatu behartzen olimpiadak? Bueno, ez dakit. Urrengo olimpiadak un dia? Madrilen, café con leche en Plaza Mayor, la cosa ese. Hoy pasazan, ¿no? Bai, hori pasazan. Vale, eta ekarri zuet ja azkenengoa. Oh my gosh. Osea, sekzio guzti hau da... Osea, beste biak, bueno, kuriosoak dira, baina bideo ikusi nuen eta ona ekarri nahi nuen eta sekzio hau egin dut bideo hau ikusteko. Vale. Bota pinuen. Asian gaude. Konkretuki nun? Ez dakit, porque begiratu behar nuen, eta ez dut begiratu. Oso ondo. Hau da dokumentazio lan, garazi. Bi talde daude. 150 pertsona parte hartzen dute. Zer dakate buruan? Kaskoa. Bale. Vale. Hasierako radio jaka moduko bat dago. Talde bakarra dago, 75 pertsona daude, talde bakarra dago. Ez esan dezu radio jaka? Jaka? Rollo jaka. Ez? Palu bat jaka hau, Palu bat. Palua, igeldukua, naiz.
Hankapalua. Ez dakit zer dan, baina. Oie, rutikoak egite dute. Bai, baina hori da. Jaka, bai. Hori ajak egitea. Bai. Bai. Ah, bale. All Blacks egiteutena, bai. Bueno, enbor moduko hau gora botatzen dute, Ah? eta haietako bat gora igotzen da. Ah, Hau da begira. pixka katalainoak ez? Bai, rollo Casteldefe... Kaste... Bai, hoi da, Castellers. Nola deitzen da? Castellers, oko nola? Castellers. Garra. Castellars, o Castellers. Eta kronoari ematen diote, Bai. Salto egiten dizu. eta beste taldea... Ua, Hola, bueno bezala. guapísimo. Ze epikoa. Ai, ama! Earra. Ze saiatu behar dute? Hola. Tipoa botatzea Tipo, lurrera. enbor hori botatzen. Ai, ama. Llama. Baino, ze animali dian? Dana balio du. Earra, berez, Bida goikoa. Eta bire nola dituten korrika, Hola, hostikue, eman jo. Ai. Opa, Menarabak daude, menarabak ez daude. Ez daude arauak, dana balio du. Bueno. Earra. A ver. Oh my gosh. Goraino. Ai, da Gora, konkista. Bota ez, bota behar dute. Bota dute lurrera. Bai, ez du balio gora igotxa bakarrik, osea, bota behar dute. Eta tira, eta earra. Llama. Eta, ai, ama. Eta hauek asiarrak dira. Ez dakit nongoa, japonekoak edo txinakoak. Ora, kaskoa eruz da jo horri, Josianik kaskoa eruz da jo. Eta hau ez zer dira, arbitroak? Bai, Wow. Bira hor, ui. ya está, listo. Eta kilometroa ja fuera, ez? Hola. Tu earra, Bia, jendia hor, hanka puskatuta, no seke, eta hori da. Imagínate toain, igual, asiako gazte batzuk hau bera egiten, eta jartzen irudiak, gure... Herri kirolekin. Herri kiroletan, ez da? Bai, guaren nahiko azta potroa bera, Da, izan daiteke. Baitu, baina hemen, osea, Wow. Ez gaina bat pertsona, irurogeita, pertsona ekipo talde bakoitzeko. bakoitzeko, bai. Hemen bi batera daude. Ez que kriston jendetza da hori, Ta. Venga, Opa. azten dira. Baitu, korreka daude, baina... Osa, biek batera egiten dute. Bueno, hemen bi batera daude, bai. Bi talde. Bira hor, eta aldea, aidara prepatzen salto egiteko. Bira, Zat. Itxaroten daude. Benuke, sekula pentsatuko arrozak eta soja saltxak hainbesteko... Indarra, Indarra emango luketenik, Eta Gero esango dute, Popayerekin eta... Arrazismoa esaten dutena. Amaitzen dute, dana... Lo que lo he dicho. Amaitzen dute, eta nola ez. Airabazteako. Airabazte, Txaro, eta opa, dana- urdinak. Ez dago amaiera? Beti airabatzite. Vale. Bai. Eta danak, Juhu denak pozik. txintxo, bere txarra. Txarra. Pi. Jode, hazte interesgarria. Ez du sekula imaginatuko, hau esitezanik. Eta holaxe. Gustatuko leitzadak ez dakite, pixkat, nahiko pike daugaten Euskal Herriko herriak ikustea ez dakite Azkoite eta Azpeiti, Bilbo aldean ere bat jozue. Leioa eta astraudua. Leio eta Astraudua, toma, ja, Wow, Astraudua enekien, herri bat Existitzen. Herri bat auzua. Egia da. Vale. Leioa bezala, ezta? Baina ondoren, Bermeo Lekeitio. Arrasate, Hasate... El Lorrio. Elorrio... Badira, hor proposatuko Donosti dugu. Bilbo. Donosti Bilbo. Derbia. Derbia. Bai. Gipuzkoa osoa. eta Bizkaia osoa. Bai, Reale seguros, Reale Stadium edo nola da? Hori ez dakit, bai. Reale. Horrelako- Gainaditzea hola bakarrik Anoeta. jolastu duenean reala, no? Bai, gaina Holako zuzen. mutilak, uste Ah, bai. bakarrik mutilak. Hoi da, bai. Ah, bai? Neska jolastuko dutean, eta... Anoeta da. Da, anoeta, uste. Jo. Ez nago ziur. Holako zozeda, bai. Osea, ez da beti reale seguros o reale estudio. Batzutan da anoeta. Estudioz ari gara hitz Ui, egiten. estadio barkatu. Galdu ginen. Hori fijo, da. Anoeta orain ez dela, no? Da. Errealearen inguruan gaude hitz egiten, bale, bueno, garatzi zure ordua. Bideo hemen prest daukat, nahi duzunean zure... Niko egin gaiari. esplikazio dut pixkat, zegin deten, ez? A ber. Bai, bota. Nere saia da, hori, iragarki, kuriosoak eta, azaleratzea. Eta, klaro, nik zein nun, Googleen jarri nun. Iragarki, barregarriak, noski erderaz. Ez? Eta, bueno, haizu, iragarki batzuk atea zian, bertan, eta zein ez, nik lan erreixa. 10 bat ikusi nituen, eta aukeraz ditut 6. Eta orduan horietatik bakarrik 3 ikusiko ditugu, bale? Barkatu, eske, kosta egiten zait patata bat jatea. Bueno, total, horietatik bakarrik 3 ikusiko ditugu, eta nik ez dakit 3 ikusiko ditugun. Ze nik hemendik ezer gutxi ikusten ez, ze pantalla oso urruti Eta sobratzen direnak urrengoan... Hori da, nik pia, Vale. hori da. Urrengo atal bat egiten badu, bueno, Hori eske. da, hori da. Venga. Osea, lana aurrera. Hau da lehenengo. Ah, begira. Zerrera nahi duzu Oso ondo garazi, Ez, botako eske ez dugu. dakit zein dan, osea, bota eta... Sorpresa. Mira. Bota. Mira.
Bea, hor, pa! Osa, itxarra, bea! Nik ez dut ulertzen ipurdia da, baina, bale, osea, puzkerra botatzakoak dira. Croma. Wow, es que hau da, tipo hau, en plan, gominakin jarrita idea esaten, bai, hau da, la leche, ze honekin usaitanak juten dia, ipurdikoa ere, bai, osea, bat zer da. Autopatxi. Eta hor Venga, al paquete, un poquito. Sharon, baina zein da ese. Sharon! What are you fucking doing? Tio, bai, eta hau, Handreum, save begira. all the songs. Grafismo bere beharrezkoa zen animazio hau. Oso Vaporwave, bai, da Bai. Oso Vaporwave grafismo arra. wow, gaina ze espresibitate da karrikoa. Hostia, baina zer dauka hor. Bat, iria zuean arra. Ankera. Ba, kuriosa iritu zitaitzen, Bueno. Iragarki hau da, tope. Pues igual, Bai, kendu Platon tarako igual... Behar da pixkat, A ver. Zer hemen usaitzen du patata batzutara. Berez ez Nazka zamarrak. emate- A ber ikusteten bestea. Txin. Eski txontxo mizke, jo, eski ez zer ikusten. Motel. Jarri bat dala golf. Eman control plus, Golf plus, jartzen duna. Golf. Bira, zuma. Teknologia! Teknologiaren gurua! Teknologiaren gurua! Sí se puede, sí se puede. Baina, eski ez dut ikusten oraindik, a ver. Bai. A ver, txoin, geldi jarri. Beit, hemen dauzka zu oso ondo. miniaturak. Ba, ez, hori. A ver, jendeak ez du ezer ulertzen. Vale, Hori zein da. Bigarren hilarako lehenengoa. Hau. Bai, eta nire egita, bai, danak batera, bai? Eskerrak espontaneoa izan behar eh? Venga, guazen. ¿El alto precio de la gasolina se ha convertido en un problema para usted? ¡Sí, señor! Señor. Familia, ya no pueden salir a pasear porque la gasolina Dice, no está mames. cara. ¡Sí, señor! ¿Los precios de la gasolina lo tienen al borde de la locura? ¡Sí, señor! Pues tranquilo. Eta gara ja, ulertu zuko, porque nik ez dut ulertzen. Chip Gas, el economizador de combustible que Ahora. hará que la gasolina siempre esté barata. Bau ez da tontakari bat, El precio de hace 3 años, con garantía de por vida. Baina ez du esaten nola funtzionatzen du? Zuk jarriko zenuke hori zure kotxean? Baina nola... Ez daukat kotxerik, mire, beraz. Dispositivo que usted mismo, Baina es de que- forma rápida y fácil, podrá Baina ez instalar. da Ionizatzeu. Ez dut ulertu, nik ez dut ulertu iragarkia. Llame ya Ikusi, al número que aparece. ionizatze dula, baina hoi ez du Dakizu ezer zer dan, Eta hori iruzurra. gezurra da. Bai, ez, bai. Iruzurra. Se lo Hoi da Ehun urteko. falazia. Baina eske, irutu zait, Hala da katatxiz. katxarro bat ez dura Para zertarako muchos de balio. ellos, la solución ha sido Osea, Ona, eta, eh? bueno, eta ja... Sí, hirugarrena- señor! ¡Sí, Bueno, eta ja azkena... Txan. Pin. Txon, a ver, jarri Oh bere my konbia. gosh. Vale, txon, azkenekoa, bueno, azkenekoa da brutala. Jarri. Guau, ze espontaneo dena, garazi. Ea zein tokatzen den, Drink a lot of water. Hai da Drink a lot esaten, of water. ura asko eran dezu, eta de repente pixagurea sartu zaizu. Eta esate du tipo ahí. Ai ama, eta golfean zaude, eta juten ondoko, bani- lasai, Barka. makila honekin lortuko dezu, makil bertan pixa egitea. Ba, ni podcast honetarako behar dut, Garagardoarekin. Mira, gaina, toalla batekin dator, toalla batekin dator. Eta zuloan indu gainea. Perfecto. Zuloan indu gainea. Eta Nazkarri. honek esaten du, hola, ja ez duzu Denak lotxa batera, gehiago pasako. lagunekin. Pues ya está. Guau. Txalo bero bat, Beharra, Momentu sekziorik. Txalo bero bat. Txoin, eta dator sorpresa. Bota. Dator sorpresa, bueno, hau da nire sekzio ofiziala, baina gaur goizean, hola, pixkat inspiratua jeiki naiz, eta esan dut, beste sekzio bat egingo dut. Orain orduan. Doble sección por la cara. Bueno, eta sekzio honen izena da izan garenak. Orain txokurritu zait, bale? Bueno, momentuz. Egia jartzen intenso pixkat, ez da? Bai. Ointxe, anegi sartuko da, guztazue. Eso... Tentxie musika, fondon. A ber, jarraiteke hori. Txoi, nola, Bira, Iru. Mira, ba, Bi. Bat. Orain bai. Hola, bai. Venga, ba. Bueno, a ver, email bat bidali dut. Hola, eduki Posko. sekreto batekin. Bai,
Vale. Eta esango ez dute, zer da, ba, ireki edukia. Orain da momentua. Ez dut irakurtzen. Garazi sorpresa. Garazi sorpresa, bale. Guau, jarri handia. Nik ez dut hosti ikusten. Baina Zehartzen du, meiaga ikusiko da. Handia guan ez. Berdin du. Jarri handia. Deskargatzen da dena. Guau, bale. Eta esango ez dut, zein da tipa? Ez. Barkatu. Ez daki. Bueno, ya está, Julen. nik uste zute, ez da? Bai. Bueno, a ver, izan ginenak, izan garenak, Julen, kotxino! zertarako da? Ba, emakumeak askotan, ba, historian zehar, ba, itzaletan geratu geha. Eta, bueno, hemen parre eta asko iten dugu, baina, bueno, momentu didaktiko bat jarri nahi nun. Eta orduan, Espera nuen momentu hau, Bai, bueno, ba, hau da nire momentua. Nik ez, nahi sartu diten plana. Orduan segatik, esan dia zuten txio musika jartxeko. Porque tentsioa da sorpresa. Ah, vale. Orain musika didaktikoa. Kenduko, aldatuko dugu, 3, 2, 1... Venga, aurrera. Vale, bueno, hori da momentu didaktikoa. Venga, bota. Musika didaktikoa. Bueno, ba, sinez irakurtzen liburu bat oso interesgarria, deitzen dara Valerosas, eta idatzi du, lehen apuntatu dut, Penelope Frantsesak, ez dakit bera izena zein dan, baina bueno, oso liburu interesgarria. Eta bertan, ba, emakume asko... Venga, guazen intenso jartzea. Bertan, emakume askoren, ba, historia eta kontatzen du, ba, gaur egun ez direla ezagutzen. Eta hau da bat, hau zein da, deitzen da. Jarri, Julen! Jarri! Julen! Super garrantzitsua emakume hau, bale? Errealizadoreak erabakitzen duenean jarriko da. Buah. Bota garazi. Bueno, eskerrik asko. Emakume honen izena da Aknadika edo Aknadodize. Wikipedia kala. Aknadika? Aknadodize. Wikipediare galetu. Zuger ez dakizu bera izena ondo, beraz. Ez, egia esan ez, irakurri ditut 3 iturri, bale? Pixkat kontratatzeko informazioa. Bueno, ba, emakume hau jaiozan Kristo aurretik 4. mendean, eta, bueno, bera da, ba, lehengo ginekologa ospetsuena, bale? Eta hori, ez, baina da super garrantzitsua, Atenasen, ez dakit jakingo dezuen, garai hortan, interesa mesedez, garai hortan, emakumeek ezin zuten ginekologa izan, ez da medikoak ere, zergaitik, ba, gizonezkoak esaten zutelako abortua eta aplikatzen zutela. Orduan, ba, debekatu egin zuten, eta, bueno, ba, emakume honek lortu zuen medikuntza ikastea beraitagatik lehengo, ba, gizonez mozorrotuz eta gero Egiptoara juntzan, ze Egipton emakumeek medikuntza ikasi zezaketen. Eta, bueno, behin ikasita, juntzan berriz Atenasea lanera, aizu, baina da superimportante, baina benetan, entzun. Eta, bueltatu zen Atenasera gizonez bezala jantzita, eta hor, lanean ari zan. Muy queer. Ez, baina zan super ospetsu gainera, oso ona zalako. Queer Neska zu teori. Osa, papa bat egon zen ere neskasana mozorrotuta. Papa. Emakume asko egin dute hori. Atxa santua. Ba, kasu honetan, izan zen hain famosa, beste medikua jarri ziala jeloskor, eta juntzian alto tribunalera esanez, bortxatu egiten zitula bere pazienteak. Eta orduan juntzanean epaiketara, tipa ez egin zan, ba, biluztu. Esanez, bueno, ni emakumea naiz, eta nik ez dut inor bortxatu. Orduan esan duten, bale, hori ez da zu egin, baino, gauza okerrago agintzen nun. Ba, gezurra esan eta esan mutia ziala. Orduan, eriot zigorra ezarri zioten, baino bere kliente guztiak ateazien kalera lehengo ba, mugimendu feminista edo burutuz. Historikoki oso garrantzitsua izan zen. Zer urtetan, markatu? Kristo aurretik 4. mendean. Bai, ez, baina ez, nire, osea, idea oso interesgarria ditu zitzaiten. Ez, oso interesgarria da, benetan, Bueno, osea, bera izan hau da. zen mugimendu feministaren... Ez, bere pazienteak, ez dakit nola dan euskeraz paziente? Bezeroak. Ez, Bezeroak. bezeroak, ez bere... Bueno, hau Gaixoak. Gaixoak, bueno, euskaltendiak ez dakit ez. zer dion, baina, bueno, nik paziente hitzara bileko. Ba, bueno, bere pazientak izan zian, lehenengo aldiz, bueno, jakin degula, mugimendu feminista gutatu zutena. Eta oso interesgarria ditu zitzaiten, eta horregatik ikarri etonea. Ba, oso ondo hemen gizonea besterik ez dago eta... Beharra. Ni emakume nahi. Eta Gure eskertzen da garatzi kultura... feministaren... Baina zu errasti zinen indefinido? O nola esan duzu? Zer? Zu zinela? Barkatu patxi. Ai, patxi! Genero gabekoa zinela? O nola? Ez dakit, Esplikatu zure pertsonaia, Bai. Hemen ez dago pertsona. Ni naiz autentiko. Ah, vale, vale. Zure izena autentiko? Ni naiz No, bakit, gotzon. Mesedez urrengo sekziora. Eskerrik asko, Ráfaga. A ver,
Nik banekan ideia. Osea, super erresa. Eta sekzioa deitzea Instagrameko mierdak. Eta nola ez dut ezer preparatzen, bueno, preparatuet zoze lanean negoen bitartean. Vale. Lanean zeuden bitartean. Baina esan zure nagusiei, esan gute barkatu. nagusiei. Hau gero borratuko dugu, baina utziko dugu, hau nik esaten borratu dugula, jakiteko zoz esan dugula, baina lertzen. Soldatapean zeunden bitartean, aritu zara gure kasu. A ber, deskantxutan barkatu. Vale. Vale, hola bai, no? Bai, hori da. Deskantxurik zuk. Bai, ni bai dut, bai. Gutxi. Segundatzen presa, a ber. Ekarriko ditut, nahi guztien zekian, gomendioak, misez, errespetua. Igual ez dizue graziak ingo, baina nahi bai. Orduan, horrekin nahi balio zait. Vale? Orduan, lehenengoa, da, Rocío Quillaguán. Gaizki esan de gainea, es que es jodido. Oso zaila da, bira, Rocío Quillaguamán, dela marrazkilaria, eta bueno, ite ditu kriston bideo batzuk magazin batentzat dela Yorokobu, eta bueno, bea definitzen da, hola, hago animaciones sobre gente que me cae mal. ¿Vale? Animazioa. Txiko dezu, eta trabajar en casa, trabajar en oficina. En maio que urre. No tengo jefe, pero no tengo ni puta idea de hacer mis propios horarios de trabajo. Venga, vamos a conocerlo todo. Las 8 horas se sienten como si fueran 8 años. ¡Me muero! Por fin voy a salir fuera con mis amigos después de trabajar 50 horas en casa. Soy el tercer trimestre del Eta ya está. Hoi lehenengoa da, vale? Esan dut, deitzen da sekzioa Instagrameko mierda. Bueno, eta kriston pila guztien zait. lehenengoa izan da, imaginatzen dut, sarrera moduan erabilizula, baina ondorengoako beak izango dira. Buf. Instagrameko mierda. Osea, a ber, urrengoa. Tuertokin da, eta, bueno, bea tipoak jartze ditu Espainiako pertsonaien... Hori, tartalo errege, eta beak ekartze ditu Espainiako pertsonai diferenteak taula, eta bideok bidez izkiote, eta, bueno, kriston follower pila ditu taula, eta netzako graziosoak dira, baina berez mierda batzuk dira. Grasiento. Vale, jarriko duzu hor amona ikusi duzu. Aitu, Abuela, mira para acá un segundo. Entzun. Abuela, un segundo nada más. Que un segundo nada más. Estoy cocinando. Que un segundo nada más. Abuela, mira para acá un segundo. Esateu, que se me pega la almóndiga, sin más. Está aquí. Un segundo nada más. Que un segundo nada más. Mira, entzun. Que un segundo nada más. Sí, mar, ez dakiz ze filtro puta den hoi mobiekoa. Emakume gaxoa, batzekin tipa horrek grabatzen... Seguro ez ez, baina bueno. Ez dakiz da zer den mobila emakume hoi. Venga, aurrera. A ber, urrengoa, bira, tuertokinekin segituko deu, bale? Eta horrengo da, beko bideoa. Hor, ez, goia, amonan bekoa. Hor, ezkerran, gora, hortxe. Hau da, atzea. Bueno, hau jarriko izut pixka den konteksto. Testu inguruan. Hori. Zen azka. Bueno, begira. Jamaikan dantzazute. Jamaikan? Nork egiten du lan? Bai, Jamaika, herrialdea, bale. Bale, Jamaika telebistan ite dute dantza bat, eta hori, hau da, honeaino iritsi da, bale? Jarri mesez. Este contesto ingo de asko, Aitu. Perreo de la muerte. Bai, egingo du pentsatzen zutena. Perreo de la muerte, ditzena. Bira. Ema! Mama! Impactante pixka bada. Tigraren saltua. Ez dut ulertu kontektua. Nik ez da, baina bueno. Emakumea dago horrez. Claro. Ez que hori zin ikusi. ¿Perreo de la muerte? Perreo de la muerte.
extremo. Deporte extremo. Hau da, Julenen sekzioa. Ez que nik emakume ez du ulertu. Hau da, Panga, hor dago. Julenen sekzioa mal. Gaizkin da. Baina musikan. Eta Hori hori da. joazte. Venga, hurrengoa. Nola dijo azte? Azaldu bat duzu. Huerto. Baina, Venga. tigrearen azia izan da, jauzia izan da hori. Bai, emateu bai, baina ja next level. Baina, neuskak egaltza jarri gazuzkan. Ba, Ja, baina baile bat da, osea. Dantza bat da. Ez da, ez sexuala, dantza bat da. Claro. sin Ah, más. osea ez zan... Pizkat tolerante izan. Ja, tío, es que... Ekintza bere horretan ez dute burutu. Bueno, segituko dugu aurre. Ez. Jamen, zer. Baina tipoa Instagram dela. Baita. Orduan ze Bestela grazia dauka zensura, honek. Eta ja- Instagramen. Baina orduan ze grazia dauka honek. Pues, Vale. pues salto hori... Pues impactantea dela. Hoi, zuk Hernanin o Donostino, ez dezu Ez da ikusten. oso normala, salto hori. Jamekara junbartzea, bale. Jamekara telebista. Ixo pixkat. Orduan. Doraemonera jarriko dugu, bale? Hau kontu ze. No hau- ironi. Itxoin. Hau utziko dugu igual azkenekoa. Ez que oso potentea da, Doraemon, es que- Bai, utziko dugu azkenekoa. Osea, nik Vale, vale, vale. Doraemonen Ez intro getxean beste, gora Julen ikusten dela hor todo el temario. Vale. Urrengo Instagram perfila, must follow. Euskal Herriko memegintzaren aintzindariak dira gutxi gora bera. Bai. Zeren nohandik etzan sortu megintza Euskadin. Vale? Non? Hauek Euskadin. Xolomo gantza dira, bale? Txantxakunen irrasaioa dakate. Seguruen ez duela inor entzuten eta gure podcasta ez da, baina bueno, berdin zait. Nik bai entzuten nuen. Xolomo entzuten zenun? Egiten zutenean, 6 Ba, hilabetetik orain itute, behin, edo... baina bueno. Orain sin más. 3 hilabetetik behin. Bere Instagrama brutala da. Adibidez, begira, hor, bigarren argazkia jarri hori selektiboa, bira, hau, eharra. Ah, Kolekta selektiboa, kolekta eta selektiboa. selecta kolektiboa, Wow. con el puerta a puerta, maravilloso. Vale. Ez que nuen ikusten! Begira, zein etiketatu nuen, a ber ikusten dan, Ez dut ikusten da komentariotan, ez? Ez. Nor? Etiketatu nuen Zei. Hernaniko EH Bildu. Benet. Ahí noski, ikusi behar dute. Niri EH Bildu jarraitzen hasi. Neri atxebildu lehioak jarretzen dira. Aupa. Ah, EH Bildu lehioa. Vale, aurrera. Kasualitatez aurrekoan esan izun. Ze. Bueno, berdin du. Vale. Bota? A ber, movida da, hori, oso zaila da la... 10 urte bete Xolomo... dituela atezatekoak Hernanin. Ah, bai? Hori ere aipatu beharra dago, ez da? Aurten? Bai, nik... Gauza bat esango dizuet. Txalo, bera. Txalo, bat. Aupa. Es que, no, egia da, quiero bestera, zubietan incineradora, pum, topa el pulmón. Ez gaurrekoan... Eta Molotoven izuna. Zergatik? Atezatekoa? Mostu. Hoz pasazea, ya. Te has pasado de chivate. Gu reziklatzen dugu guai, Pero guai. Volvemos, O sea, en 3, ondo. 2, 1, esta pati. Venga, aurrera. Hori, oso zaila da meme bat hautatzea Xolomo Gaztaren perfilan, so follow, must follow, ¿vale? Must follow. Venga, aurrera. Eta, mira, Euskal meme egintzatik joan baino lehen. Zehaztu zauden Julen. Ja, Naget. hostia. Ja, bai. A ver, Isiltasun minutu bat, konfinutnes, a ver, Zitasun bota. minutu bat zertako. trompa hereje A ver, itxoin. Ez. Ah, bukatu inda? Trompa hereje? Ez dakit dute. zertan trompa ere. Es que hori ja zan nire notizia. Nire azkeneko notizia, haizea pixkat... Etzan hoi, baina bueno, hortiz joan intzain denga horrengo programa. Venga. Harina uzue gorra Inoiz uzten. ikusten. Ja, ni eta garazi ez gara entzuten, eta zuek zaudete superaltu, benetan. Bai. Honek, Es que... Aldaketa bat, baina nik entzun gabe. Es que parte gusto sonidista. Hemendik, llamamiento, Becarios, mesedez. No. No, becarios no. sí, porque no hay dinero. No. O sea, becarios sí. No. Becarios, Solo onea. profesionales. O Eta sea, no importa bekario o ez bekario, gratis lana egin nahi duna. Ez? bueno, gu ere ala. Venga, aurrera. Horregatik. Era. Venga, a ver. Gero, beste perfil moloia, Ernesto Sevilla, aktorea, humorista, Bai. kriston graziosoa da. Ah, baina Bera etzen hemen- Vale. ez diot harrapatzen puntu askotan. Jo, ba, mira, Nor egon nei zen- emati jate kriston nazka humoristak, baino Ignatius Farraio, Ernesto Sevilla, Ignatius, olakoak, pues fan. parra ite jate, baino Esan genezake- intzutet Leo Harlemeko monologoa, ez esate, pero que puta mierda, ez eta venga aurrera. Esan Eh, genezake primizian, Primizian, bai. hau ikusi aurretik, Ze. mesedez jarri pantai kompleta, hornek merezi duta. Nor egon zen, gu une honetan, Bai. podcasta grabatzen ari garen, lekuan. Bai. Puta. Nor.
Zuk esango du. Nire naiz bere izenaz gogoratzen. Ze? Ah, bai, Luis Tosar. Luis Tosarre. Ja, hemen egon zan. Eta Aldatzen gainera... arropa biluzik. Plato hontan. Exclusiva. Eta, por cierto, Laster Molotov kaleratuko den, irratiaren. Laster estrenatuko duten filmean, oraindik ez du aurreratuko zein den, Ez dakigulako, ez azteko. dakigulako. Nik irakurri nuen jaztu zait. Gure 20 euroko teloia erabili zuten, promo argazkiak ateratzeko beraz, behintzat, guazen txalo bero bat gure teloientzat ematea. Eta orain kontatu dezaket, okerena. Ez. Bai, kontatuko, Baina nire sekzioan gaude. Baina guzti hau kontatzen, aktore honek ez idatzi zigun, berak edo bere managerrak, eta eskatu zigun mesez, ea norbait egon ziteken hemen giltzak emateko eta atea irikitzeko. Ze pasatzen, Santo Tomasak ziala. Eta guk ez genekin tipo atorriko zanik. Geuden hemen 3 parrandan eta hemen bat lanean. Eta ez ginen gutako inorretorri atea irikitzea. Izan zan Baina lotxagarria. gauza bat, jarri gure kamera, bai. Mezu bat, Luis Tosarren representantzean, Vale. Venga, Rasti, animo. managerren entzat. Bai. Kontu gehiagorekin ibili, zure bezeroen informazio dokumentuak, hortik, Hori egia da. ez zuzearekin hemen aurkitu genuelako, bere DNI-a eta bere guztia. Bai. Denei azkenun topatu. Bueno, ez DNI-a, DNI-a, ez. DNI datua bat zegoen. Eta bere kontu korrontea txartelarekin. Dena. Utzi zuelako bere Luis Tosarren abioiko tiketak hemen utzi zituen. Hori bai. Eta hor datu guztiak zeuden, beraz. Hori egia da. Besterik gabe, Luis Hau ez da Tosar. tokia... Jugea gente, Hori gente errebindikatzeko. errespetagarria eta oso jatorra eta ez dugun ezer Eta azken un rulatu hortik. Eta zakarretara botakenun dokumentua, Bueno, nahi duzuet Luis Berez Tosarren ez, pelikula bat etxean ikusi, hemen? Danekin, en plan, jartzen dugu pantalla hondia. Txon, galdera bat. Altzeate jun por culo hartzean ere sekzioan. Importa zaizuen? Barkatu, Lander. Altzeate jun? Bai, venga, eskerrik asko. Jarraitu. Juten bukatzeko, Ernesto Sevilla, bla, bla, bla. Juten bukatzeko. Arran euskera, baserri, Jarri, gora. Gandalf, Bera. Cállate un poco, Zein? Oi, Gandalf. Barkatu. Gandalf. Entzun, mesedez, oso garrantzitsua da. Gandalf. Mira, Arras. Ez dando ikusten. Hau izan dena. A ver, movida da ez dela ondo ikusten, baina ditu begia. Bai, ikusi ez, bai. Bai, Venga, ikusi berdixo. dugu. Osa, eski ez zeukan besterik bideoak. Hortza bakarra. Eta Horra- bukatzeko dakat mierda suprema bat. Doraemon. Mierda suprema. Hostia, ez. Doraemon! Doraemonok... Bueno, venga, Doraemon, bota. Nola da- Sentitzet ikusi... nola da Galiziarrez? Sentitzet. Ai, esan zigun lagun batek baino. Gato mágico. Gato mágico. Ba, sentitzet por ver esto, baina es lo que hay. Me mola. Sentitzet, Justin Bieber benetan berriro etorriko da, Ez, osea, baino- programa hasi dugu Justin Bieberrekin eta... Aldizu eman zoom. Joder, aldera, Oso sobratua da, abisatu. Eta parrezka, Shizuka parrezka. Eta Nobita nola ez, negarrez. Eta zatu Doraemon. Musika hau. Ai, ama, Total, Raldoi, total. ikusi Raldoi. Zak, bat gutxio, bestia hilda. Eta Shizuka? Ez. Ba! Se jodio, esan dizu sentitzen nuela. Hau jartitatik baino jarri bar nun. Eta Justin Bieber. Kendu hau mesedez. Ai, ama, a ver, osea, parreitez, baino... Baino berez nazka ematen, osea, bai. Ez da gore, baino... Ez, baino, Ez dakit nola los gabiltza. sueños de la infancia, por culo hartzea. Bai, hori da, Venga, justo. eta Bueno. azkenekoa, baino beste bat falta zai. Aizu, Lander. Hau ez da más follow perfila, aitu, ez da más follow perfila, baino jarri argazkia mesedez. Ez, hauken du, ez, jo, bai, realizador...
Bera. Jarraitzaile bia. Jarraitu nazazuen mesedez. Eguzkiaren semea. Followerrak nahi ditut, on the record musika. Eguzkiaren semea. Aitu, jetxi. Hor, eskubita. Oi, emai, oi. Katutxoa. Eta ya está, hola bukatu da nere sekzioa. Ze jartzen du, a ber, irakurri inglesarekin. Jarte du, this cat lost vision in one eye, but thanks to modern technological advancements, his vision was repaired. La pegatina, hor. La vida a veces es maravillosa. Eta Julen, itxominio, gatu nez nitu dakin. Zer kontu txiduteo, nik ez dut ezagutzen kontu hori. Trompa hereje. Hori da, kontatu Julen bai. Ez da geratu da. Ez hori duela... Eta zer kontu tipo, nik ez dut ezagutzen. Igual bi aste. Euskal memegintzaren aintzan direta. Nun ezagutzen, bari. Barkatuko miliongatik, baino etzea ez da... Nik egun ezagutzen. Eta itxin dute kontua. Zein da zuretzako... Lander, zein da zuretzako nena? Bale, bueno. Hoi galdera eharra, Asier. Zeren nire notizia zan, urrengorako denbora gehiago kitze baet. Lanean esan nahi duzu. Lanean ala, lanetik kanpo, Lander. Lanean. Vale, podcastean Deskantxoetan, kafiaren, deskantxoetan. Podcastean mintzat ez zu denbora gehiago izango, Ez, barkatu. Urrengo kapituloan, Euskal memegintzaren aintzindariak ekarriko ditut. Eta hemen erakutsiko izkizu ez, nire etzako top 5-a, Torstrap. Nik atxua jarretze eta parrea. Atxuak daude, Maketo, Kaliborroka ja utzi zuela, hor da dela idata vuelta, baino urrengorako utzikoet, eta gian sorpresaren bat ekartzeet, ez dakit. Ikusiko dugu, bale? Venga, iso. A ber, kafeen tarte horrek zen bateraino uzten dezuten, ez da? Bukatu dugu ja, no? Etxatu naiteke ja, o... Bukatu da? Zer du da? Bueno. Ui, zegoiz. Ez da bera, no? Bueno, eta beste inorrek ez baduka ezer gehiago esateko, gaurkoz honekin nahikoa, ez da? Bai. Bueno, besterik gabe. Gure eskaspa saioa, ez dakigu urrengoa noiz egingo dugun. Gure kaspa. Egingo ote dugun ere ez dakigu, baina, bueno, behintzat ontaz gozatu izana, ez? Espero dugu. Hori da, bai. Nik earki pasadet. Nik bai, osea, que horrekin ja nahi. Parre batzuk bota. Bueno, eskerrik asko, hau da, dudari gabe, Sutan Ban kolektibo daukan produkturik eskaxena, mesedez ez hartu referentzia moduan podcast hau, gehiago ere baditugulako, Aurreratu genezak zerbait? Ez. Ez, baina esan dezakegu edozein, ideia edo, botatzen balima ezu edo... Ez, ideiak ez ditugu nahi ditugu pertsonak, hemen, animatu zaitazte. Like y suscríbete, gracias. Animatu zaitazte Sutan Banik kolektibora. Dale al play. Hemen gauza txugunak ere egiten ditugulako noizean behin, Bai, gure helbidea da sutanbank@gmail.com, vale? Ez da oso zaila, ez da ala, da Sutanban kolektiboa. Euskal Herriko Partio Popularra mesedez bidali nahiak. Hori, zesan du Landerre? Sutanbank abildua. Sutanban kolektiboa. Que lío. Sutanban kolektiboa bildua. Eta bestela gure bigarren korreora, euskojaurlaritza.eus. Hori ez da horrela. Bueno, da partidopopular.eus. Eskerrik asko, por cierto. PedroSánchez.eus. Por cierto, ez dakit enteratu zareten. Santiago.eus. A ver, que insulta. Ba, hortara nindoan. Guk gaur, segunda gaur. Urriak 10, hau ez dakit noiz ikusiko duzen, baina gaur gainera primizia moduan. Behatzi da. Amarrak eta... Gaur 10 da, eta 10 eta 20 dira. Nire ordule... Ostia, ordule beraz, gaxiakak. Ez que oraintxe bertan, el hormiguero zerotan azten da, 9 herritan. Wow, hoi ez dakit inor. Eta gu galtzen nahi gea. Hoi ez du inor ikosten. Ez que gaur, zueke jakingo zuen baino, Santiago Abascal dago une honetan zuzenean. Hormiguerora junda? Ai, madre mia, benetan naizea. Benetan, ez dakit nola egin. Nazka. Ba, niri zaite... Egu dakagu on the record Santiago Abascalena. Obeto, nire iritzia... Ikusiko ze, azte honetan. On the record Santiago Abascal, ikusiko zue. Nire iritzia ez mango, Obeto, vale? Ja está, guazen bukatzea. Ya está, moztu. Moztu. Eskerrik asko, badakizue elkarrizketak eta beste eduki desberdinak esango dugu Julen zerbait. Izena bintzat. Que no, que ya está, que bai. Nik jakin nahi es que... Sorpresa da. Sorpresa. Agur bero bat. Hori da, eskerrik asko. Venga, Klitsch, agur.
Glitch, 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 glitch. Uy, glitch, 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 glitch.